Ni alazne naz, Gatikako naz eta 17 urteko daz, eta orain Mungian ikasten ari naiz batxiller. Ni amets naz, 17 urtekoaz, eta ni bai Gatikan bizi naz eta ikaslea naz. Uste dugulako ekimen oso polita dela eta adin guztietako jendea behar dela hau aurrera eramateko. Nik ere uste dut gazteon itxura beharrezkoa dela eta horrek baita euskara sustatuko du. Uste dugu euskara beti entzun dela Gatikan, baina gero eta handiagoak egin edo euskara hori galtzen joten dela. Eta nagusienetan ikusi alden arren, gazteotan edo gutxiago entzuten da euskara. Nik uste dut Gatika herri txikia denez eta beti laguntaldeak txikiagoak direnez, hor jaiotzetik gurasoek erakutsi dugutenez euskaraz egiten mantentzen dela, baina gero nagusiagoak egitean eta beste jende gehiagorekin elkartzean eta ikustean haiek ez dituztela gure ohitura berdinak eta azkenean ohitura horiek aldatu egiten ditugu eta denok bihurtzen gara berdinak eta denok jotzen dugu gaztelera. Nik uste dut garrantzitsuena euskaraz hitz egitea dela, baina Euskaraldia moduko ekimenek edo euskara bultzatzeko ere garrantzitsuak direla. Erderaz egitera ohituta gauden lekuetan esfortzua handiagoa izan beharko da, baina nik uste dut. Nik uste dut euskara oso hizkuntza polita dela eta oso ezberdina dela gainontzeko hizkuntzetaz eta gainera horren barruan euskalki desberdinak daude eta horrek nik uste dut oso berezia egiten dela. Ni hau bizi izango naiz. Eta ni ere hau bizi izango naiz.